Urterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Ligaren txanda hemen Getarian 3. jardunaldia dugu, eta jadanik prest dira, lehen txandan arituko diren ontziak gogoratu 12 ontzi ditugu, eta ontziak hortxe pronto lehen kaletik Zarautz, bigarrenetik Santurtzi, 3. San Pedro B, 4. Castroko La Marinera, hortxe dira lauak pronto, zailkapen nagusian, 2 estropada jokatu eta gero hauesek dira, azken lautokitan ditugunak. 9. Santurtzi da 8rekin, Zarautzek 6, San Pedro lau, Castrok 2. 2 jokatu dira, 2 estropada eta biak Ondarrutarren Antiguako amak irabazi ditu, lidertzan dira Ondarrutarrak, Iriondore mutilak eta 4 puntuko errenta bikainarekin gainera. Gero Deustu, Pedreña eta Donostiarra. Hoiek, Ohorezko txandan arituko dira, 3. txandan, bigarrengoan, Lekitxarrak, Getaria, Oriobe eta Hondarribia. Bandera txuria, lehorretik bandera gorria, bai! Badoaz! Hasi da Jaun Andreok, aurtengo Ligako 3. jardunaldia, ea ba! Eta orain arteko 2 estropadetan, lehenbiziko txanda honi dagokionez, postuak oso finkatuta. Txanda hau, Santurtzik irabazi du lehenbizikoan eta atzore bai. 2. Zarautz, 3. San Pedrotarren Libia, San Pedro B, eta 4. eta nabarmen da atzera gainera, Castroko Marinika. Bai, aurkeztu ingo ditugu ontziak, eta gero komentatuko ditugu bizkat orain artekoak. Hemen Zarautz epe berri batean, Angel Arrañagaren agindutara, patroilanetan Gaizka Garmendia, Leial, Zarauztarren patroia momentu honetan eta apalagoetan ere bai. Hori da, nobea de nagusia aurten Zarauztarren inguruan, horixe, entrenatzaile, aldaketa Mendizabal egon zen, joan den 2 urteetan, eta aurten Angel Arrañaga hartu du, joan den 3 urteetan, Jon Salsamendiren laguntzaile ibilitakoa, Urdei bain, eta gainerakoan Gaizka patroi eta gazte jendea, Zarautzen. Hemen Santurtzi, Javier Perez, arraunlari handia izandakoa, oraindikan ere hor, arraunean, entrenatzaile lanetan, Sotera ontzian, eta patroi lanetan Agirre Zarobe, eta hemen Sotera poliki gora egin nahian, baina kostatzen zaie Ibon. Bai, eta izan zituen hor ARS baten Ohorezko txandan ibili ziren urte batzuk, baina azkeneko urteetan. Zuzeu, entrenatzaile eta arraunlari zinela, eta Etxabe ere bai, Gabantxo ere bai, eta gero Javi Perez etorri eta direktibak zuzendaritzak erabaki zuen, fitxaketak eta ustea, gaztekin lanean aztea eta pixkat kuadrilla ikusita hori ikusten da. Veteranoak, Urra eta Iker Agirre Zarobe bezala, eta gero gazte jendea Zoteran. Hemen San Pedro, hemen Erostarbe, patroilanetan eta argi dago San Pedro tarrek arrobiarekin lan egitea erabaki dutela. Eta hori da bidea. Goren mailan dute bidea nagusia, eta hemen 2. mailan gazteentzat aukera eder bat. Patroilanetan Gaton. Pentsa, San Pedroa bera ere, gazte jendearekin ari da, San Pedro be, aztegi lanetan, Ramon Erostarbe entrenatzaile lanetan, hau patroi aritutakoa, Libia handian, eta gero gazte jendearekin, lanean. Eta hemen La Marinera, Castroko ontzia. Non ikusi dugun arraun elkarte hau eta nola dabilen orain. 2 estropada, 2etan azkena, eta gainera oso urruti. Atzo adibidez, Ondarroak, ia 2 minutu atera zizkion, egunenekoa bakarri falta ziren, baina 11. San Pedro Bek 52 segundo ia. Zer den, hori asko da. Orain dela ezain beste 2009an, La Marinerak Liga San Miguel Liga irabazi zuen. Eta honen adierazgarritako bat, gure ikusleen artean arraunzalari bada, moliara etortzen baldin bada, ikusi ezala, trenerua bera ikusten da, hor sosik ez dagoela. Ondorio garbi bat ateratzen da ikusi bezain azkar. Erdoiak eta alakoak ikusten dira. Hor eta, gazte jendearekin, Pikuña, patroi, eta bestetik. Hau ere beste leial bat. Kuero entrenatzaile, nik begikoa dudana, baina orain arte arraunean ikusten genuen, aurten ez. Aurten arraunlari moduan ez da bil. Santurtzik Zarautzi 2, San Pedro B Laura, eta Kasterina jadanik ikusten duzu oso urruti 14 segunduko atzerapenarekin. Santurtzik traineru erdi bateko aldea lortu du, eta sartu muturra dioen hori Gaizka Garmendia da. Atzeko mikro hori Gaizka Garmendiarena da. Zarauztarrak eusten, Bai, hortxe daude. Atzo, 4 minuturako, Santurtzirekiko, gehiago galdua zuten, horrein eusten ari dira. Hemen da.
Aurreko pestainatxoarekin. Eharra dio. Posi joango dira hauek gero. Zanpelaioak ospatzera, Ibon. Zorpala hona egiten badute. Emango die, hauei orain ikusteak Santurtzerekin daudela, hortxekein gainean. Orain Zarautzek ziagoa ona behar du. Olatu honen gainean, gezurra badirudi ere, hor libratzen denean, 3. minututik aurrera, Zarautz aldera bezala, hemen ipar mendebaldetik, nola baitu lertzeko, San Anton menditik Zarautz aldera sartzen da, lagundu egiten du. Ondartzarako bidea hartuta, nola bai. Ez da popare garbia, baina lagundu egiten du. Hor, baborranketi bezala sartzen da. Eusten, ari dira, Santurtzi... Arrapatu jau, nola esan. Begira Zarautz. Begira Zarautz, olatuan, lagundu egin nahi izaten du olatu horrek. Begira, GPS-ak zer dio, Bai. Garmendia gero zondo ezagutzen du inguru guzti hau, larra berak ere bai, eta... Hor dira. Zautza bera aurretik, Zartza aurretik, ea maniobra. Biak balekoak. Parean biak. Post 0 bederatzi. Santurtzi, Zarautz, Santurtzi. Sotera ateratzen lehentxa hori dituzen. Eta begira, luze bakar batean Castro zema galdu du. ¡Suéltala! ¡Chaval, me cago en 6 segundora San Pedro eta... Bera, arazoak begira, Mikel, arazoak ziagoan. Eta nola, azerretu den bikoina. Arrauna geratu zaio hor, bai. ¡Si estás trabado, ¿por qué sigues picando? Trabatu eta begira ze azerre, bikoina veteranoa. Orain egurra, aurrekoari. Ruben Cisneagari. Horrez du, espaldian asmatu Arrauna erori egintzaio, eta orain kablearekin lotuta joaten dira, garai batean, kablerik etzegoenen Arrauna hortxe geratzen zen itxasuan, eta hor kontua izaten da, Arrauna horrek keragarrizko traba egiten duela, kabletik zintzilik geratzen denean. Orain estribo horretik berriz, olatua eta izea. Santurtzi, Zarautz, Santurtzi, segundu batean ditugu oraindik bia. Ikus dezagun hemen, maniobra. Kastreñakoen gora bera. Hor heldu dio, bandera zuri horrek, hor helduta dauka, eta hor ja galdu egin du. Hortxe galdu egin du. Hortxe joan da. Eta orain lanak Arrauna hartzerakoan. Hor kabletik zintzilik geratzen da. Bueno. Hor doaz ba. Bero dator gaizka. Santurtzi eta Zarautzen artean, bai, aman semeak eta eutxiko digu, eta eman egurra. 3 traineruko atzerapenarekin San Pedro, eta ia minutu erdi galduta Castro. Mikel, eta hemen da de Diego jauna, Castroko ordezkaria hemen irudi begira ari zen. Comentaba que estabas viendo las imágenes y ya medio minuto perdido y vaya hacia boga, ¿eh? Sí, desde luego, ¿no? Hemos visto que hemos perdido la pica, bueno, a todos nos está perjudicando y bueno, intentaremos seguir adelante. La tercera regata puntuable, hasta ahora el último puesto con ayer mucha diferencia, 2 minutos. Sí, no sé qué pasaría ayer, no estuvimos con ellos, pero bueno, perdimos 2 minutos, tienes razón, pero bueno, es lo que tenemos, la gente muy joven y esperemos a ver más adelante, a ver si podemos seguir sacando más. Ánimo, y hay que levantar esa moral. Vale, gracias. Antonio Diego, momentu honetan hortxe, horrezkari lanetan da orain ere bai. Badu merito pixka. Zaletasuna, Hola usten dion orain. Kaze burruka, Sotera eta Enbataren artean hemen. Zoragarria. Orain kontua izaten da, barrurako luz honetan, babesa lehentxeago hartuko du nik uste Zarautzek. Babesa lehentxeago hartuko du Zarautzek, Soterak baino. Orain aukera izan dezake Zarautzek, Oso motibatuta, ikusten ditugu zarauztarrak. Aurrekalaria estriborretik, lehen iruditu zai lehenbiziko luzean baborretik eraman duela, gaur nabarmen eskatzen du. Trabeskako aizea, trabeskako olatua, aurrekalariak beti, nondi jotzen duen itxasoak aizak handi jarri behar izaten du. Burruka ederra dugu jaun Andre. Hori Kerragirre Zarobe dugu. Eta entrenatzailea Javi Perez, Kaikuko urte honetan bezalaxe, babor kontrankean. Uxe du, gogoko tokia. Sigue a nivel, Ea ba!
Medio mote más. Les vamos a sacar de aquí hacia aboga. Ara. Ikerrek, Eta horrazkarra esan du, nivelari eusteko. Balantza egin ez ezan ontziak. Estribor, begira, estriborrei eskatu. Baina, Zarautzek estriborretik dakar, aurrekalaria, eta Javi Urra berriz, zoterakoa baborretik. Orain biak, babes amarrean, hemen aizeak ez die horren beste joko. San Pedro orain hortxe, 8-9. Ez du gehiago galdu, bai, 6 galdu ditu lehenengo luzean, orain hobeto dator. Eta Kastriña 40 segundu galdu ditu jadan. Santurtzi, Zarautz. Segundu batean bia. Martxa honetan Castro, txandan bertan, minututik baino gehiago galdu dezake. 40 segundu, Santurtzirekin. Babesian Santurtzik aurre hartu di orain. Eta guendi faltalena, igor. Bai. Orain segi egin behar da, hartu arraunketa eta segi egoskor. Demo oso jarrita. Ea ba, Argi balizak, lan erditan, maniobrara dato. Santurtzi bere izango da aurretik. Bai, aurretira, tosta parri bat dintzat bai. Sotera, eta enbata biak maniobra egiten. Santurtzi, Zarauzarrak arazoak, aurrekalaria. bai, arrauna, kale, kanpoan da. Bai, 10 eta 18 Santurtzi, Zarautzek 10 eta 20. Ea orain ontzia zuzentzen. iruditu zait, ez duela aprobetxatu, Soterak, Zarauzarren akatsa. San Pedro 10 eta 29. 2 segundutan dira, Santurtzi eta Zarautz. Eta orain bigarren luzean lanean, San Pedro. 10 eta 18 Santurtzik, 10 eta 20 Zarautzentzat. Lan erdietan. Zarauzarren aurrekalaria oraintxe aldatzen arrauna. Ea nolako maniobra egiten duten hemen Castrokoa. Orain heldu dio, Seizneagak. Hau hobeto. Urrusta berri gabe joango da orain. Bai, baina traineru hortan ez da posa handirik izango, Mikel. Bate. 11. minutua, pentsan ondaukaten, 3:27 segundora, zenen gorra izaten den orain, hor traineru hortan joaten. Nekatuta, triste, minez, gogori gabe, norbere guri hori izan ezerra egiten dut hemen. Eta berriro Zarautz eta Santurtzi. Santurtzi aurretik, segundutxo bakar batera Zarautz, 11 San Pedro, gero Urruti, Kastreña, eta oraintxe maniobrak errepikatuta. Bai, Peñat Izagirre. Bai, hortxe. Zaiatu da, gero berriro laguntzen. Heldu dio, baina helduta zeukanean, orduntxe joan zaio, eta horrela joan da. Aurrera, Xavier, protagonistekin. Manu Bamio, San Pedro Tarraren ordezkaria mentxe dugu, begiratzen ari zen bat denbora, aurretik Zarautz, Santurtzi, eta 10 segundura San Pedro Tarra. Ondo? Bai, guretzako ondo. Da gure maila, eta, lehenengo ziabogan 5 segundu, orain 10 segundu, baina ikusi gu 0-0 hor gertatu zaio, baina, a ber, zen bukatu dugu. Esaten zenean jubilil batzuk barruan eta hori dala zuen helburu, ez da? Bai. Atzo 2 juvenilekin, gaur 3 juvenilekin, eta, gure maila hau da. Lehenengo txanda, eta, a ber, lortzen dugu irabaztera txanda bat. Eskerrik asko. 3 juvenil, eta darak etxekoak, arrobikoak, 10 guztira. Eta 3 juvenil, eta 3. bai 12 segundura, baina nire ustez estropada duina egiten. Lehenbiziko luzean galdu dute, orain galtzen ari dira estropada buruarekin, baina pixkanaka. Bai, 4, bigarren luzean 4. Lehenengoan 6 galdu dituzte, orain maniobran lan erditan 10, orain 11-12, ordoaz, pixka bat apalago, baina ordoaz. Eta Santurtzik orain tartea zabaldu du, Soterak Zarautzen aurretik, enbataren aurretik. Lehenbiziko luzean, 3. minuturako hori esekituen. Azken metrotan Zarauztarrak hori da. Orain hasi daitezke olatuak hartzen. Begira gaizka hor, ze patroi lana dagoen, begira gorputza. Batera eta beste arraunari eragiten. Hemendik sartzen da baborranketik, sartzen da olatua, eta patroia gortu behar. Eta baborrek. San Pedro gehiago galtzen, 13. Eta Kastreñak 54. Asko. Begira Zarautz, Haizeak ez du gora egin. Zer ibea, zapalduta! Bazia! Hor daude berriro. Baziak, Santurtzi eta Zarautz, bai.
orain olatu hartzeko modua izango da. Popareko olatu garbia ez, baina lagundu egiten du. Tira, hortxe. Ze mugimentu, Belauntzi bat zeharkatu da, Hori da. kamararen aurretik. Horregatik ikusi duzu horre txuritasun hori. Orain Agirre Zarobek 10 eskatu du. Hirugarren luzea, luze gogorra, indarra erakutsi behar da, hor Bai. batibak atera behar dira beti. Eta alakoetan 14 minutu segundu batean, garrantzitsu izaten da, kontzentrazioa mantendu, segi, galdu gabe. Askotan norberak irabazi baino besteak galtzen du. Eta bere horretan segi behar da. Olaturen batek bultzatu dio, Sotoriari. Kilometro eta hor dira balizetan Jaun Andreok, oso polita, Santurtzi eta Zarautzen arteko lehia. Bizkaitarrak aurretik eta Zarauztarrak hor, Garmendiaren agindutara hurbil. Segin mata dio, Garmendia. Eta kanpoko ziabogoa hori, oso zaila konprometitua izaten da, olatuak bultza egiten duelako, eta gaur barrukoak normalean hobeak ikusiko ditugu kanpokoak baino. Beste segundu bat Santurtzik. Patxara eskatzen du Gaizkak. Bai. Lan ederra ari da egiten. Patroi lana hori da. Hori eskatu behar du, Hori da. Pazientzia eta presarik ez. Besterik ez, zer den, Hor nekearekin eta askotan presakatzeko Erotu. joera izaten da. Erotu. Eta hori izaten da, mortala hori izaten da. Bueno, ontzi bateko rentzarekin, badoa Santurtzi. Argi, Javi Urra sartu du. Azteko baborrei. 15:57. 4 segundu gehiago Zarautzentzat. 15 eta 51. Orantzi San Pedro. San Pedrorentzat 16:04. ¡Vámonos! ¡Vamos, Javi! Eta maniobra ostean, postera igo da Santurtziren errenta. Argi, Santurtzik Zarautzi post, Hori, San Pedro hori 18. hori abantailatxoa da. Un segundo ja, abantailatxoa da. Batipat azkenengo luzearen Bai, hasieran. denean, bai. 13-14 minutuan hortxe joan dira bate batean, eta orain 2 minutuan 4 segundu Santurtzi. Minututik gora galduta Castro. Eta oraindik balizaren bila igual. Oraindik bila, López Bikuña patroi. Honek zenbat urte ote daramatza. 30 urte igual. Honek garra honen biziosoa. Ea orain aurrekoak. Orain behi, arazori gabe. Azkatzeko agindu Nola dio. esan dio, azkatzeko. Nagusia. Hor da bera zerkapena. Hirugarren ziabogan Santurtzik, 4 Zarautzi, 17 San Pedro beri eta Kastreñari bat 0-5. Azerretu zaio Bikuña. Gazteren bate zerbait esan da, ez zaio gustota. Isilik egoteko alegia. Pentsa, Bikuña bezalako batentzat, hor, gazteren bat edorritorein treniruan izketan aztea. Askotan esaten dugu, hitz egitea arraunlarien artean treniruan oso gaizki ikusia dago. Eta beste treniruei begiratzera, lepoa giratzea ere bai. Eta hortik, Bikuñaren azarrea. Orain beste kontua, Santurtzi eta Zarautzen artean, norabideak, ea norabideak. Hor Santurtzik orain, 31 eskutik du, nahi izan ezkero, baborrera joan daiteke eta. Artola jaunarekin da. Hala da, Jon Artola, lankide, Zarauzko ordezkaria, lehia horretan jarraitzen dezute. Santurtzi aurretik 4 segundu txoko aldea. Bai, burka izango dula, temporan zehar. Mutilak hobetu nahian dabiltza, behaiek gaitasun gehiago daukatela uste dugu, eta hori, dakitena nahian. Badirudi, azken lehenengo txanda honetan postua nahiko zehaztuta daudela, gaur hirugarren estropada eta aurrekoetan ere hala gertatu da. Santurtzi 9garren, zuek 10garren, San Pedrotarra eta Kastreña. Bai, Ala Mateo esaten zut, nik uste gure mutilak gehiago egiteko gai diala, badakiela, entrenamentutan demostratu du, eta estropetan falta zaie heldutasun puntu bat, oso gaztea dira, eta esaten bezala dakien hori, iken dakiten hori iteko. Erakusten dute eskerrik asko. Zuei. Denbora behar da.
belaunaldi aldaketa badagoenean eta gazteekin eta pazientzia behar da, hain zuzen leheno Garmendia patroiak eskatzen zuena. Hori da. 38 palan atzetorren. Zarautz eta hemen sotera barru horretik. Nada, y eso es. Nada, equipo, eso es. Ea ba, Agirre Sarobe eta bere mutinekin metro batzuk orain. Sígala la hostia. Acaba. Acaba, cabeza. Acaba. Horrek animatu dira. Bai, Bagoaz, guazen. ba horrenkekoak, Vámonos, con Solín, Apayagi. Cabeza. Sorinekin, Rémale. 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 Ahí va, equipo. En 3, menos de un minuto. Ahí va una. Lustre handiko arraunlari batzuk badira hemen, Javi Perez bera, patroia ere esan dugu, Zorin Silbiu Dragan, Castro Nibilitakoa, Ikerrek berak esan dute. Zirbenan ere bai. Sorinekin, bueno, bera liderro jarriko dute eta arekin. Patios en el final. Javi Escobar, Javi Urra horrekalariak. 25 urte egin ditu aurten. Buen equipo. Vámonos. Ba, Santurtzi horretik izango da. 2 segundu Santurtzik Zarautzi, lehen kaletik Zarautz, bigarrenetik Santurtzi, baina tarte ederra dago, ez du ematen gora berarik izango denikor. Eta harrituta nago, Mikel, guztiak estriborrera nola etorri diren. Lehenbiziko kalera bezala. Santurtzi joera estriborrera. Bigarren kaletik zartuko da lehenbizikora. Eta nabarmen, begira, San Pedro nondia Estropa eremua zeharkatu du, Bai. hori da, ia bigarren kaleti dator orain. Arroka bazterretik ies egiteko edo, baina halako errepunparik ere ez dago, eta ez dakinik. Begira hemen, Lehenbizikotik, irura lehenbiziko kaletik. ze dator. Ea ba, Santurtzi nagusi lehenengo txanda honeta. Oso leia polita azkenean bi traineru Zarautzi. Zotera badoa, Agirre Saroberen agindutara, Getarian, hortxe irabazi dute lehenengo txanda. 20 eta 53 Santurtzik, bigarren Zarautz, 5 segundu terdira, 20 eta 58 Zarauztarrentzat. Libiako gazteak orain. Eta hemen dira, Libiakoak bigarren kalera etorrita. Bai San Pedrorentzat, San Pedro B ontziarentzat 21 eta 19. Bukaeran bai, bukaeran ordaindu egin dute. Estropada erdira arte nonbait gero erori dira, San Pedrotarrak. Eta oso urruti oraindik Castro, 200 metro falta dituzte. Ba, 40 segundu gehiago bai, beharko dituzte. Eta Bikuñak ez, Bikuñak bere kaletik hortxe jarraitzen du. Laugarren kaletik dato. Gaurko giroarekin niri eitzait iruditzen bazterraren kontra, olatuak egiten duen erreponpa horrek eragin handia izan dezakenik. Zamar bapala. La Marinera. Eutxi. Ezin dute hauek burua makurtu. Goi mailan ibilita gero orain zulotik irten beharra da gole mailen ibo. Oraintxe. 1 eta 26. Atzerapen ikaragarria. 11garrenak minutu atera di. 22 eta 19. Azken aurrekoak minutu bat, jaun Andrea. Eta hementxe da gurekin Santurtziko soterako ordezkaria Julio Artetxe. Zoriona, Julio. Ja, eskerrik asko. Bueno, momentu zuen lana ondo egin duzu, lehenengo txanda irabazi, eta hortxe. Bai, gaurko lana zen hori, lehenengo txanda hau irabaztea, eta gero, itxoen aber zer egingo duten bigarrengo txandakoek, eta, aber, norbait gaindituko dugun. Ematen du orain arte ikusitakoarekin, gero aldatu daiteke, noski kontua, baina hauxe dela zuen lekua, gaur Zarautz nahiko gertu izan dezute. Bai oso lehia ederra izan dugu, iaz ere hasi ginen liga oso parekatuak, gero Zarautzek goitik gelditu zen, baina hori da liga, ezta? Hemen euneneko bat puntu bat gehiago da, eta apretsatu behar dugu agertzen diren aukerak, ezta? Eskerrik asko, Julio. Bale, zuei, bai. Artetxe jaunaren azalpenak,
Eta berehala bigarren txanda izango dugu, aldez aurretik ikus dezagun zelkapena. Santurtzik 20-53-35, Zarautzek 5 segundu terdi gehiago, 20-58, San Pedrobek 26 segundu gehiago, 21-19, Kastreñak 22-19. Eta oraintxe emango diete emakumei Ibaikako patroiari hain zuzen ere, emakumeen Gipuzkoako ligari dagokion garaipenaren ordaina. Bandera, Ibon! Hori da, Getariako alkatea ikusten dugu, eta Donostiako bandera bezala xe. Hemen ordezkoak eta denak traineruan sartuta. Horreintxe, jondeiela. Denera izan dugu, asteburu dotorea, eta oparoa. Asteburua puntu bateko atzerapenarekin hasi, San Juan Darrekiko, eta bat gainetik bukatu. Hori da, eta posei doa. Garoa galdoz, patroia berriro ontzira. Eta garaipen ederra berriz hor dira, indartxu. Eta demoraldi honetan emakumeen estropada ederrak ikusiko ditugu. Falta zaigu, azken urteetan hain garrantzitsua izan den Zumaia urten. Baina, gauza gertatzen dira. Hori arrimatzen ari da. Hurbiltzen ari da, eta Galiziatik pentsa daiteke Kabokoak ere indartxu etor daitezkela, eta bueno, ea ba. Eta Getariako molia utzik, Mikel, atunetan, arrantzaleak. Lana lania. Horten atuna askar sartu dela eta utzik. Eta bien bitartean, zarea gorretzeko ere portuan toki egokia prestatzen ari dira. Begira, demora galdu gabe. Hori da. Atozen erako eta bar, begira. Horai kainabera garaia. Kainabera garaia, banaka aldala, hartzea. Baina neguari begira eta ez dira danak utzi behar, negualdi honak inda aprobetxatu dira lanak egiteko, eta hortan ari dira hemen Getarian. Eta portu dotorea dute, zalantzari gara. Bueno, hemen garaipenarekin posi joango dira errenteriarrak. Hor daude, Kortesek hartu du berriro ardura, urtebete pixkat bigarren maila batetik jarraitzen ibili da, eta Iker Kortesen taldea sasoiko dugu. Eta beste detalle bat, lehen hasieran aipatu dugu, gaur patroia aldatu egin dutela, baina, ikusi da, patroia aldatu. Eta ere bandera irabazteak horrek konfiantza ematen die, bai kasu honetan Galdosi, bai entrenatzaileari eta kuadrilari. San Juan Darrak ere aldaketak egin datorri dira, oraindik pentsa, San Pelaiotan gaude, kaina bukaeran gaude, normalak dira. Ni badakit Juan Mari Etxabe lasaiago da bilela, aurreko urtean gaina ondo atera zitzaion, eta gainera ez du presio berezirik postuaren jabe delako, Euskotren ligari begira eta beste guztiek alderantziz, bi estropada dituzte, 3 postu horietako bat lortzeko. Iaz nabarmena egin zuen, abuztu hasieran kuadrilla bat hartu, ari 10-15 egunean egurra eman, eta orduan egin zuen gorakada nabarmen samar bat. Bueno, emakumeen hau da, gogoratu, lehen antolaketak erabaki du denbora gehiegi ez galtzeko, oraindik minutu batzu behar zituzten dana prestatzeko, eta lehen txandaren ostean egitea emakumeen lehiari zegokione bandera ematea. Egina dago, eta orain gizonezkoekin jarraituko dugu, KE Ligaren bigarren txandarekin. Bigarren txanda hau oso polita izan daiteke. Lehen kaletik Hondarribia be, bigarrenetik Lekitzarra, hirugarrenetik Orio be, eta laugarrenetik etxeko trainerua Getaria. Eta batzuk, liga hasiera honetan, behar bada, espero zitekeen mailatik behera, eta beste batzuk, eta filialei buruz ari naiz orain, oso txukun, bai Oriotarrak eta baita Hondarribiarrak ere. Hori da, bi entrenatzaile berriekin, gaina Iñaki Errazti Orion, Aner Retxar, Hondarribian, gaur Aner arraunean da, Iñaki ez, eta atzo oso emaitza ona lortu zituzten, Hondarribian 6. Hondarribia eta 7. Orio, okerrezpanago, eta bestetik, 4. kalean, iazko irabazlea, Getariak, iaz ligau, KE Liga irabazi egin zuen, atzo sufritu, minutu erdi, 34 segundu galdu zituen. 8. lehenbiziko kale hortatik asko sufritu zuten, eta bestetik izuntzara, Lekitzarra barkatu. Ea begira, Santurtziren erreferentzia da balekoa, lehen txanda ondo kontrolatu du, Zarautzen aurretik, eta hori hobetu behar da orain. 20-53, 35.
Santurtzi zelkaperan 9. da, orain lanean arituko direnen artean, Lekitxarra da 5. 17 punturekin, Getaria 6. eta badoaz. Aizeak gora ez du egin, Aizeak. Ez. Hor non bai, mantentzen da. Ea ba, hasierako txampa. Lau aparean, GPS-ak hori garbi adierazten digu, begira. Ondarribia, lehen kaleti. Hori da, Iker dela Linde Patroi. Iazko lanaren jarraipena ematen, da dela Linde Patroi lanetan, eta gazteak. Eta Orbañanos abizen atartean. Bai, bueno, Mikel Orbañanos entrenatzailearen hiloa, hor, estriborrankean, Ane Erretxarbera, aurrekalari. Laugarren estriborren Meltxor Ramunarriz, bau sortzikoan eta ikusi duguna, eta lehen San Pedro tarren inguruan esan duguna. Hauxe Hondarribiaren aztegia. Demiziko txampan Getari aurretik, igaz gehienetan bezala. Getariak branka aurretik sartu du, segundutxo bat, Orio eta Lekitxarrari Hondarribia 3. Eta hemen Osertz Aldairen mutilak. Osertz, entrenatzaile lanetan, Hondarribian ibibidea handia egin eta orain epe berri bat. Atzoko treniruarekin alderatuta, 3 aldaketa egin dituzte. Eta Iñaki Goikoetxea sagua atzean mantenduz. Hauek, pepezainarekin ez, palka txikiarekin eta tapakirik gabe. Atera dira Lekitxarrak. Hemen hori jotarra. Iñaki Errasti. 13 Zarrondi bat orain, hori jon, entrenatzaile lanetan. Hori da, 13 arrobiko arraunlari, esan dezagun, gaur, Mazatosta estriborrean doana, Unai Lizarralde, gaur 8 Sevillan, jokatu zuela, goiko treniruarekin, eta, bueno, Esperro gazte buru honetan, A treniru bintzat jai eman dio, eta B treniruan ari da. 13 arrobiko. Gorka, Etxeberria, aurreko demoralditako lanari jarraipena emateko asmotan, eta hemen dira, asteburua etxean, ea ondo bukatzen duten. Atzokoa kolpetxoa izan zen eta Getariarretzen. Urte hasiera nahiko irregularra, mutrikunen ere ziren aurre demoraldian ondo aritu, eta gaur Ander Etxegoien, patroi lanetan, Lekeition izan ginenean, gaur amagoz, orduan Joseba Ozola zen, eta Egoitz Mateos gaur barruan da, atzo lehorrean aritu zen. Atzo ez. Hori da, aldaketa batzuk egin. Eta pixkanaka begira, indartsuenak aurrera. Getaria, Lekitxarra, eta 4 segundura, Orio eta Hondarribia. Lehen gaizkari entzun dioguna, orain Ander Etxegoien, gainantziak esan ez, eta ez berotzeko. Segundo batera zeitzen du! Sei ondo doia, oloto politxa! Atzera! Hoi Goikoetxea berriz. Goikoetxea sagua. Zia! Getaria eta Lekitxarra, guazen Getariarekin! Atzea! Guai nolatu da! Behatu atzea! Ahora, aprovecha! Garbi patroiaren abisua. Hemen ere isilik, Gorkarekin joan beharko, isilik. Hanketik, Mikel Lindo, hori Josu Indoren anaia, urare bahorranketi dabil, eta ez horreti berriz, Ezka Gorostiaga. Atzo Getariarrak, kanpora, ondo ibili ziren, barrura lan gehiago izan zuten. Segi! Atzera! Atzera! Tauntzi erdian, Gorka Etxeberria bea. Hori da, laugarren tostan, aurten izan ditu, herriko arazo batzuk eta, baina konponduta, hortxe, bere habitat naturalean. Hori eta Hondarribia orain. Aiza, ipatu duzu lehen Ibona, begira, ikusentzuleok anen momentuaren datoa. 5, oantxe 6, baina apaldu egin da. Hori da. Nahi iruditu zait hemen gozatzen ari zela, eguraldia, eta bestea Mikel, Maria erdian gara, baina koefiziente bajuko mareak dira, eta aurrekoan gaur amaboz Lekeitioan ez bezala orduan korronteak burartxoagoa badu sistema tiratze zuen, gaur badiru momentuz, lasaixeago dagoela. Horratu gan, Horratu gan. Gero, zarautzen surf egiten dituzten olatu hauek, hemen hartzen dute norabide ura, hemen hartzen dute. Hemendik, alaxe da. Hor irudiak engainatzen du, kostaren baztarretik eta hor paralelo irudi, baina hor lagundu egiten du olatu. Begira, konparaketan bitxan den artean, txanda honetako apalena Hondarribia da, eta Hondarribia bera Santurtzi baino segundu bat azkarrago.
Ea Ziaboga. Ea maniobra. Bostero Getaria. bederatzi egin dute Santurtziaren. Getaria sartzen aurretik. Hau eta 58, bi gehiago. Bostero bat eunenekoekin. Lekitxarrarentzat. Bostero bost. Hori jok, bostero sortzi. Hondarribiak. Lehen Santurtzi goguratu. Bost 0 bederatzikoa markatu. Ea orain, maniobra ostean, Getaria lekitxarrari 3. Ea orain, begira aurreak, Tarteak nola finkatu diren, Ontzi bat, lekitxarrei, 2 hori jotarrei, 3 Hondarribiarrei. Nik orain Getariarrei lekitxarrekiko abantaila bat begiratzen die. Orain batez ere estriborrek egin behar dute lana, treneru guztietan, Getariako estriborrek, lekitxarrak ikusi egiten dituzte, eta bueno, hori abantailatxoa izan daiteke. Etxegoien patroilanetan, Getariaren esperantza ontzia. Iaz demoraldi amaieran estrenatutako ontzi berri jaibon. Hori da, esperantza zaharrarekin aritu ziren urte osoan, eta hau playoffa baino lehentxeago hartu zuten, eta aipatu beharko dugu, aurtengo baja nabarmena Agustin Mujika. Iaz hemen aritu zen, Erretzabal, eta aurten Gorka Etxeberriaren taldean, zerarik bajarik nabarmenen abintzat hori. Eta gurekin Ramon Olaskoaga, Hondarribiako ordezkaria. Bueno, Ramon, hortxe, orain arte bi estropa jokatu da gero 7. izan zeate, lehia horretan jarraitzen zute. Bai, ematen dugu gure leku hori dela, bigarren txandan posik gaude. Hau demen, beste aurkari batzuetan dagoetan gaur, bere helburua aurreneko hirugarren tandan egotea dela. Hori okertu daukazute, atzo aurretik, hortxe zaitzen. Bai, nik uste dut denboraldi honetan nahiko lan izango dugu bien artean, abertzen gelditzen den aurretik. Lehia polilla. Bai, bai. Eskerrik asko ja nola bukatzen den. Venga, eskerrik asko. Hondarribia orain, Santurtziren atzetik litzateke pitxanda gurutzatuta. Segundutxo bat, baina asko falta da oraindik, Ibon. Bai, asko eta gogorrena falta da. Eta Getariak ontzi bateko errenta bai, eta hortxe eusten ari da. Eusten. Orio bi segunda aurre. Guazen, Boian, guazen artera, bera aurre. Hautela linde patroia dugu. Guazen ekipo. Gezurtxoa bota du, mutilak animatzeko. Azkarrik hasi du hori. Ondo egindako, ondo egindako. Orain eusten, abiadura berean, Getaria eta Lekitxarra, beste segundo bat. Segundo bat, pare bat usta edo horrela izaten da. Hori antzematen da, horrek indarra ematen du. Orain estribo horrek ikusi ingo dituzte. Getaria ongi ari dira. Eta ea Lekitxarrek nola erantzuten duten. Bigarren kaletik Lekitxarra, laugarren kaletik eta jarra. Gauza bat dute honak Getariarrek. Bigarren luzean dira, eta atzokoaren ostean ondorioren bat atera behar da. Noski, ze aurkari dute parean, neurri hori ondo kalkulatzeko, Lekeitio. Hori da. Bai, goi mailako arerioak oran ibiliko dena, eta konfiantza emango die. Hori, segi egin behar dute. Getariarrek, hala Lekitxarrek. Dagoeneko babesian edo sartuta, Mikel. Orain gozoago joango dira treneruak. Horentxe hirugarren tunela Getaria eta Zarautzen artean, Zarauztik azita hirugarrena, hemen direnengo. Orain paborrak eta dagoeneko, referentzia bisual horiekin, asko jokatzen da, eta asko orain badakite, hor datozen gizon denek, minutua falta dutela, Ziabogako. Eta indarrak neurtzeko eta balio du, beste segundu bat. Hor dabil, 4 segunduan. Hondarribia orain atzetik Zarautzen denbora markatzen ari. Eta hori oso posik dagoela bere mutilekin, esan dit errastik gaur goizean. Enteratzera joan da Irifarrea ikusteak ez duela preziorik. Hori zoragarria dela eta oso posik dagoela. Bai, posik eta begira, Lekitxarra 3 segundura du. Lanean, Horiok, bai. Lanean. Getaria. Etxeko jendearekin eta horrek piztu egingo du, nolabait gazte jendea, eta herria ere bai. Ikusita horixe, zen horabidea du, Narraun elkarteak eta... Aprovecha guai! Guaitxe aurrea! Garriatzea! Tartea gora, Argi orain, Bai, orain Ziabogarako kokatzeko eta hor,
ordoitzen dira segundua. 10 eta 18 Argi Santurtzik ba. lan erdietan, eta hori txikitu egingo dute orain esperantza ontzekoek. Ja, Andoni Campos, dagoeneko espaldian. Hor da, garbi Getari aurretik. 10-0-5. Eta ziagoa, txarragoa ez du eman, Getariak, Ez, Zabaltxeago, Zabaltxeago Lekitxarrek, bai, nire iritziz ere bai. hori jo txukun. Bai, hori estutik atera egin behar du orain hori, kabantxe mutila. Orain Hondarribia. 10-0-5 Getariak, Lekitxarrak 10 eta 10, Oriok 10 eta 14, Hondarribiak 10 eta 21, Hondarribia. Aurreko txandako beste labontziek egindakoa kontuan hartzen badugu, 6. tokira joango da. Gutxi gaitik, Santurtzi izango ditzateke 4., 5. Zarautz, eta Zarauztarre baino segundutxu bat gehiago Hondarribia. Eta maniobra ostean, beste segundutxo bat. Getariak Lekitxarra. Ba, askotan esaten duguna, soka horrazten da eteten. 5, 6, 7 segunduan. Hone konfiantza emango die, Etxeberriaren gizonei. Bai. Hori gorka zen azpitik, Barruzka. 8 segundura ere urbildu da GPSA. Hauxe du Getaria momentua. Txanda ondo irabazi eta gero agorezko txandan beste zer egiten duten. Hor, pentsa zelkapen nagusian ere, 3. den Pedreñak, 18 puntu ditu, 6. Getariak 16. Liga honetan badakigu orain hasieran gauzak estu izango direla, eta segundo gutxitan, puntu asko, dantzan ibiliko direla. Ea zer dioen Ibon Uegunek, Orioko ordezkariak. Bueno, bigarren ziaboga ikusi dugu, 3. postuan, teorian Getaria eta Lekitxarra aurreti, baina Lekitxarra ez dago urruti, Ez, gaur atzo bezala, pentsatzen mutilak, kriston estropan egiten, ez? Gogatu behar da, oso talde gaztea daula, 13 arrobikokin atea gehala gaur, eta, egia esan, oso gusto, ez? Atzo 6. izan zinaten, gaur momentuz hori esanten izuna Lekitxarra gertu eta Hondarribia atzean ustea lortu ez. Bai, hori da, esatezu bezala, estropan da daude, eta, guk asko eskean fijatzen, ez? Nahitzei, ez? Egia dela, gazte diala, formazioko taldea badala, eta, hoxe da helburu, ez? Jendia formatu, eta, gaur hemen nahienak, eunen batian, aberrik ustitibun, lehenengo trainigon, ez? Eskerrik asko. Bai, zuei. Pozik da, egun gazteek liga ziera honetan erakutsitakoarekin. Da hemen Getaria! Bukatzea! Ez hartu presi! Bukatzea! Beste traineruak ere hor, ababorretik ikusten ditugu. Patroi guztiekia gauza berdinak izaten dituzte. Presik ez hartu pazientzia bukatu, askotan 3-4 lelo hartu eta hori esek. Errepika eta errepika. Hor ez dago diskursoak emateko astirik, hori lehorrean egin behar da. Mutilak lasaitu, konzentrazioa mantendu, eta aurrez landutako hori, lehiaketa garaian azalduta egin. Horain hasiko dira, Momentu txarra Lekitxarrentzat, Bai. 9 segundu. Da Orio hortxe da, hurbil, 11. Horain dagoeneko, babesgunetik kanpora, lau traineruak, lehen esan duguna. Batuak lagundu egingo di orain. Oso estropada polita ikusten ari gara. Lehia polita. Hor dira, Hemengo Xagua ekoetxea. eta bere mutilak. Bukatu ez zina ere, atzeman zaie, zerbait. Orain hemen, askotan burua izaten da problema. Estropa irabaztera atera, 9 segundura, joan zaizu Getaria, Orioko behontzia daukazu, eta segin behar. Burua eta presa. Nekea ere bai, ontzia balantzak hasi. Hor eskarmentua eta esperientziak asko balio du. Eta odo lotzak. Entrenatzailea barruan da, eta berak ere nahi izango du, eta denbora behar da, eta pazientzia, eta eutxi, eta segi lanean. Hondarribia orain, Santurtziren denboratan sartuta, Zarautz gainditu, eta aurreko txanda irabazi du, gogoratu Santurtzi, Hondarribia txanda honetako azkena da, eta hortxe daude, parean. Getaria oso garbi, 10 segundu. Oso garbi eta gainera modu progresibuan segunduari lotuz. Hor garbi ikusten da, garbi edo, dagoen bagatxoa, nola sartzen den, trabez jatorra izan gabe. Horrentxe minutua. Erritmoan ere. Bukatu.
37 palan, Getaria. Arrauna ondo asentatuta. 37-38 paladan. 1 metro, balizartzea. Begira, patroiak, oraintxe kanpora, oraintxe barrura. Eta Lekitzarrek lanak dituzte, hori hortxe dute gainean da. Bai, begira, olatua, nabarmen. Patroia bila. Hasi dira. Berein patroiak. Hemen Santurtzik 15 eta 57 markatu du. Getariak behera, oso ondo. Lanean Getariarrak 15 eta 31. Baina irian etorreko dira horiek. Begira, orain ere, xabaleti bezala, nire ustez, Lekitzarra. Ederatzi gehiago. 15 eta 40, Oriok 15 eta 41. Hemen Hondarribia. 15 eta 49 Santurtzik baino 2 segundo gehiago Hondarribia. Lehenbiziko ziagoan, Lekitzarrak 2 segundu zituen Oriotaren aurretik. Orain parean dira. Pare-parean. Pare-parean 15era, Bai. Getaria berea egiten ari da. Berea estropada politia egiten ari da. Esan dugu, aurre denboraldian eta, bueno, irregular samar ikusi dugula. Mutrikun ondo ez, Lekeition bai. Pasaden astean, Bilboko erlojupekoan 2. izan ziren, Getariarrak. Atzo hartu zuten, horiek, sopakoa. Eta gaur, hori izaten da honena. Burua atera, lehen bailen estropada eta etxean, eta bueno. Eta Miguel, ez da berdina izaten estropada txarra, larun batean egin edo igandean egin, Ez du itxurari. Igandean estropada txarra egin, da gero, aste osoa edo 15 egun egon behar da, hori bueltaka dagoela, digestioa egiten. Ibon, eta hori gainera zure etxetik urruti egiten baduzu, bueltako bidaia ere, ez da gustagarria izaten, Txarra. Galiziko bueltaketako goan ditugu. Bigarren posturako lehia dugu. Getaria aurreti nagusi, eta gero Lekitzarra eta Orio. Brankaz branka. Begira zeinen txukur. Begira, Olatua nola mugitzen duen trainerua. Jarroti dugu, Oriotarren patroia. Bitozta horretik eginez. Beran astintzeko. Hau entzat, oso motivazioari dagokionez, oso ona, balekoa, gaur gertatzen ari da. Aurrera, Xabi. Luis Plaza, Lekitzarrako ordezkaria, mentxe begira eta sufritzen, esan ez, aginduak emanez, datuak emanez, hori jo gainean daukagu orain aurretik. Bai, olantxita egunon, olantxita, politxo hasi gara, baina geldi-geldizun gara gelditzen atzian, da hori jobe etorri jaku ganera, eta hortxe goi asparez, da ia zelan amaitzen dan. Alde handia ateratzen ari da Getaria orain, 15 segundutik gora. Bai, hemen egun batetik bestera asko aldatzen da, atzo estropada politxean genduan, Getarik ezain beste ona, baina gaur ikusten da, ondo da zela, euren herrizan, da badaki urak txapeldunak, iesko txapeldunak izela, eta zelako trainero bat izen. Zueren helburua gora gogotea horrezko txanda? Bai, horixe da gure helburua. Ia horre txanda nagosizean sartzen bagara, baina ez dago baperrez. Eskerrik asko. Seguri. Plaza jauna, Lekitzarrak gauzak hotz aztertzen, eta, bueno, lanean segi, hau hasi besterik ez da egin eta. Horentxe momentu ona, apustu egiteko, Lekitzarra eta hori horrekin, Horein hau, 18 minutu 19 esprinean erabakiko da. Ia txirrendularitan da bezala, zein freskoago aliatu eta nork euki, batetik erritmo ego, baina ondo igotzeko abildadea hori izaten da. Horein nola Lekitzok, ala horiok, arranketa sarritu egingo dute, eta horretarako pixka bat moztu egingo dute. Santurtziarrak ere erni ibiliko dira, eta datu eder bat emango diet. Hondarribia baino, 2 segundu bizkorrago moldatu dira. Hondarribiarrek orain datua ezagutzen dute, baina gauza bada datu hori ezagutzea, eta beste gauza bat, falta diren metrotan, 200 metro eskatsa hauetan, buelta ematea. Kago, gaitasun eukitza horri buelta emateko. Dagoeneko Getaria sartu da, babesean edo eremu gozoagoan. Kaleari eutxiz, ezta, laguntziak? Azken minutu hontan Getariak ez du tartea zabaldu, 15-etik ez dira pasa. Egira, Lekitzarrak orain segundutxo bat hori. Ziago batik atera eta bai, irtera ona egin du. Ona, baina azken metro hauetan ez. Eta lau traineruak kaleari eutxiz, Getaria laugarren gotik sartuko da. Orio hirugarren gotik.
Lekitarra bigarrengotik eta Hondarribia ere bere kaleari eutxiz. Helburu bakarra orain Lekitzarrentzat. Branka aurretik Oriotarrek ere bai noski, baina Lekitzarrak Oriotarren bigarren ontziarekin konparatuta favoritotzat hemen, eta hori orain uretan erakutsi da. Eta Lekitzarrak orain jo egin behar. Aurrezko txandako norbaiti. Gero, puntua daude jokoan. Liga bukaeran puntu erabakigarriak izan daitezkenak. 41 paladan, 42 paladan, Getariarrak. Hor da Getaria. Azken txampan. Gorka Etxeberriak prestatutako kuadrilla. Bai Getaria! 20 eta 29. Lekitzarra izango da horretik. Lekitzarrak. Bai, bosta pare bat. Hiru ere bai behar. Bai. Azkenean, Lekitzarrak bigarren 20 eta 43, Oriok 20 eta 44. Eta hemen dator Hondarribia. Bai Hondarribia. Hondarribiak azkenik ezin izan du hobetu Santurtziren denbora. Eta zelkapenean 5. tokira joango da. Getaria beraz etxean, zaleen aurrean bigarren txandako garailea, bigarren Lekeitio, 3. Orio B, 4. Santurtzi, 5. Hondarribi B, gero Zarautz, San Pedro eta Kastreña. Jose Antonio Olano, Getariako ordezkaria, zorionak. Eskarrik asko. Bueno, gaur bai, atzo estropada kaskarra izan zen gaur etxean momentuz, denborarik onena, gutxinez 5. bai. Bai, bueno, nahi gendun gaur atzoko estropa txarra hori pixkat burutik kendu. Eta, bueno, nik usten dut larun batean estropa txarra inezkeo beti igandia gatzazu zuzentzeko. Eta idea horrekin etorgea. Atzo etzegi uste pasazagun seguru, bueno, ez gendun egun hona izan, ez gendun olatuik hartzen, ez ginean etzan gure egune izan eta 8. postura joko ginen. Lastima bat izan zen, da gaur saiatu geha bentsat orgoian egoten, ni uste estropa politien deula, oain bestetan da ikusi berkoa, baina, bueno, ni uste dut lantxukunen deula bentsat. 20 minutu eta 9 segundo, adibidez urrengoari, Lekitzarrari 13-14 segundo, bada zerbait? Bai, Lekeitiokoak, bueno, ez dugu Astubiar, baita enbarkazio bat orgoian iritzeko enbarkazio da, beti izan da, eta, bueno, guretzako, referentziona da, ez? Baina, bueno, oain datoz beste labontzi atzetik baita ere, bueno, atzo ikusi izan, ze estropa intzuten, eta nik usten dut, horiek izango jala gaur puntuan ikutzeko demorak. Bestela, gaur antolatzaile eta bezala, zemuz dihoa eguna? Bueno, eguna ondo dihoa, goizetik hasita, bueno, gauz asko egon behar dira lotzeko, eta, bueno, azkenean batzuk oso batzuk ondo beste okertxo eta bestia gaizki, baina, bueno, bentsat aida estropa aurre ateatzen, da hori da gure helburua. Eskerrik asko. Zuei. Olano jaunaren azalpenak, Getariaren erreferentzia da balekoa, Orezko txandaren atarien gaude, iragarkien ostean izango ditugu 4 handienak lanean, lehenkaletik Ondarroa, 2. Donostiarra, 3. Deustu, 4. Pedreña. Orain, iragarkiak. Agurterdi berriro ikusentzule zareten guztioi, Getarian gara, astear da Orezko txanda jaun Andreok, lehen kaletik arituko zaigu Ondarroa, 2. Donostiarra, 3. Deustu, 4. Pedreña, eta badago bai ikusmina, Getariak 2. txanda lan ederra egin baitu, eta ea orain haizearekin ere gertatzen den. 7 kilometro terdi bataz bestekoa lehenengo txandan, bigarrengoan 6,6, ematen du zerbait mugitzen ari dela orain, Ibon. Bai, aparteko handi horietakorik ez, behaxo horiek eta katxo horiek ez, baina aizetxoa mugitzen ari da, Nei iruditu zait, lehen 2. txandakoak jokatu dutenean, hemen barruko baliza hauetako banderatxoak, erorian txera zeuden, eta orain, bueno, eta Urraxala ere bai, Urraxalean ere, ikusten da. Ondarro lehenbiziko kaletik, orain arteko lider, bueno, bitik bi, sendo samarra. Eta Deustok ere, urte hasieran da aurre denboraldian gauza asko erakutsi ditu. Atzo Donostiarrak, zorba bikaina egin zuten, eta Pedreña aurten, Mikel, nahiko erregular dabil urte osoan. Bai. Ia zen bezala. Nahiko erregular. Ea ba, txanda handi bat ikusteko asmotan gara jaun Andreo. Bandera txuria, epaimaitik, gorria, bai! Balekoa. Badoaz ba! Ondarroa, bitik bi irabazita.
Donostiarraren irteera, ona, Ibo? Bai. Ona. Oso ona ere. Estropada eremuaren erdikaldetik hor dira. Donosti bigarren kaletik, hirugarrenetik Deustu, laugarrenetik Pedreña, Donostiarra buruan segundu bat beste ontziei. Bai, eta Pedreña ere, Deustuaren aurretik, Pedreña ere, oso ondo atera da. Ea ba, hemen ondarrutarrak, Antiguako Aman, Iriondo, entenatzaile eta arraunlari, eta patroilanetan Larrinaga. Hori da, Iriondo, laugarren tostan ikusten dugun, estriborren ikusten dugun, Bizkar Zabal hori, aurrean, Arrasate veteranoa, Gotzon Arrasate. Entenatzaile lanetan ere ibilitakoa. Hori da, Patro Inigo Larrinaga, eta gainerakoan, ondarrutar gazteak arraunean. Arrobiko, Amaika. Hori da, hortik atera kontuak. Eta hemen Donostiarrak. Gero esango dugu. Bai. Torreko hauntziarekin berriro, Mendizabal, Jose Ramon Mendizabal prestatzaile, eta hemen ere, esperientzia handia duen jendea, Donostiko jendea, ordanak, ustartuta, hori da, Bizarauzar ere, bai? Ondo ezagutzen duen jendea, mendiren mutila. Gaur 15 lekeition egon ginenean, orduan Zabala, zuten entrenatzaile, entrenore aldatu egin dute, eta batetik, Mendizabalek zer erabaki du, batetik, ontzia bere aldatzea. Torrekoa bigarrenarekin ari dira, orduan txambarekin ari ziren, eta, pixkat, azken urtetako jendea Donostiarrean. Eta hemen Deustu, Ranero prestatzaile, eta oso kuadrilla polita, Gabantxo ere tartean dela, eta beti gora datorren arraun elkartea Ibon. Hori da, aurre denboraldian, jende askok eta askok favorito nagusi moduan jartzen zuen, orain, bi estropadaren ondoren, horrezko txandan da, hor dira Gabantxo, Aitor Bugia ere bai, estriborranketik Santurtzen da legition ibilitakoa, Dimitri Takixin, eta Gerardo Ranero entrenatzailea urtetan patroi izan da, eta esan dezagun, Mikel Gartzia gaztea, dabilela patroi Deuston. 2 minutuko estropadaren ostean, 2 segunduko errentarekin Donosti, orain batera jetxi du hori Ondarroak, Pedreña bira, Deustu Laura, eta hemen Pedreña prestatzaile, Carlos Rodríguez, puntako arraunlari bat zalantzari gabe, eta hemen baita ere, esan daiteke, dagoela veterano sorta polit bat, oraindik klubaren bizkarrezurra, baina kasteak ere bai, eta kuadrilla sendoa dirudi. Eta batez ere orain arte ikusi dugunaren arabera nahiko erregular. Entrenatzaile Carlos Rodríguez, klubu handi askotan ibilia, besteak beste, azkeneko urtetan, San Migueligako koroa irabatzen duen kaiku handi hartan, anketik ibilitako mutila. Hemen ondarrutarrak, hau da liderra, 2 bandera jokatu dira, 2 irabazi ditu, goazen Antiguako Amauntzira. Sigue! Atento! Bat! Sí! Ba! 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 Matxu bat! Donostiarra eta Ondarroa eta Donostiarra estropadaren buruan. Pedreña segundu bakar batera, Deustu sufritzen Ibon, laua segundu galduta. Bai, asko galduta, Ontzi bat garbi ikusten da, begira. Eta, erreakzio noten hasi beharko dute, bestela segundua lotzen zaio, Borretik, lau aurrekalariak, eta orain hasiko dira be. Olatuaren laguntza sentitzen. Berriro esango dugu, Borrankekoaren inguru hortatik gazten da olatua sartzen, horrek patroilan handia eskatzen du. Eta zenein garbi ikusten den, nola etortzen den olatua. Orain zuluan Ondarru. Txanden artean, esan daiteke, Getaria hortxe legokela, Ondarroa eta Donostiarraren artean, eta noski, hori erreferentzia hori denbora guztian jarraitu behar dugu, Ibon. Bai, Getariarrak iruditzen zait ez dutela trenirua lehorrera eramango, Badezpada ere, mentxe geratuko dira ize pixka bat eskatuz, eta orain, Ondarroa eta Getaria, denbora berdinean. Donostiarra ere hor da, Pedreña ere hor da, ea ba orain. Pedreña salda, estriborrera joan. Bai. Ez dakinik, Horien hasiko dira kokatzen, eta hemen 10 minutu dira gauzak aldatuko dira. 120 metro ditu. Balizara hurbildu eta ziaboga egin behar dute, eta zuzendu beharko du Borja Gomezek. Ez da atzo goizean hasitakoa. Ez, eta Pedreñako patroia. Aurkezpenean ez du gaitatu. Patroi Pedreñan Borja Gomez. Azken urte luzeetan, San Miguel Liganda ibili den mutila. Ondarrutarrak aurretik. 3 segundu bapatean, azken 150 metroietan Ondarrutarrak joan egin dira. Hor balizarekin, zerbait bada, Hor balizaren bat. Hau, hor balizaren bat, hori ja.
Horik ja. Horiek ez daude zuzen. Edo aurreratu egin dira erdikoak. Hor zerbait gertatu da. Zerbait handia pasada hor. Kanpokaldeko balitza horiekin gora bera izan da. Bueno, 4:56, barnekoa mugitu omen dira. Bigarrena eta hirugarrena esan didate barne lineatik. Bueno, lana egin behar da hori zuzentzeko. Ondarrutarrentzat 4:56. Eta Donostiarrak 5-0-0. Azken metrotan, azken metrotan joan dira Ondarrutarra. Estropada dago hemen orain. Haundia. Hor ikusten dena, ezkerreko lehiatila horretan, horre Urraxala lehen baino mugituagoa. Haundirik ez begira. Donostiarren torrekua saltoka. Horren brankaz bezala ia, Lau segundu, Pedreñari 6, Ondarroak Donostiarrari 4, Pedreñari 6, Deusturi 9. Ondarrutarrak orain estutzen ari dira, Ibon. Bai, Donostiarren aurreari begiratzen ari zen, hor branka ez dugu esango baino, Piskat jauzika bezala ontziak. Momentu una orain Ondarrutarren zen. Salto ba, guazen Larrinaga eta bere mutilekin. Eta Deustuko ordezkariarekin hitz egiteko aukera ere badugu, Aitor Mojas hemen da gurekin. Bueno, lehenengo Ziabogako denborak ikusita, 4. postuan antzera xamar edo? Bai, argi dago ez, berdintasunaria daukagula. Atzo, bigarren jatu ginen, behar bada, notetaki, gaur behar bada, 8. bita atzo bebaiketari. Bueno, berdintasuna, gaur gauda 6 tainuru, ez? Bueno, 6, bitu hor gaur Ondarru, Orio eta Ondarri, ez? Orduan, bueno, badakiko zelako liga dago hemen, leia hundia. Aitor, galdarea hasi besterik ez da egin lehengo Ziaboga ikusi dugu, atzo bukaera oso nahintzen duten. Bai, bukaera eta hasiera. Atzoko estropada oso izan zen, eta teorian, kale txarrenetik, ez? Teorian. Bueno, gaur ez dakit, azkenean behar beda, ez dakit. Eta, bueno, hor dauz. Horik ez da amaitu estropada, eta, bueno, ia alegitzen garan, hau rekuperatzen. Bueno, eta bai esan nuke, lehengo nesken estropada ere ikuku dela, eta oso pozik gaudela gure neskekin. Benetan, estropada bikaina egin dute gaur eta pasan astean. Eskerrik asko. Bai, zure. Deustu Arrano elkarteko ordezkaria pozik. Neskekin da mutilekin. Pausuak ematen ari dira. Atzo bigarren, gaur ematen du hori. Gora berazko liga honetan, Mikel. Eta faltanena, 15 estropada dira. Bai. Bilbo nazi zen, eta Bilbo mukatuko da abuztuaren 21ean, eta tartean, eta nobedadea da baita ere. Uztailak 23 eta 24 Pedreñan, bi egun jarraian, baita ere Lekeition, 30 eta 31an, eta K-Liga interesgarria esan dizugu gainera. Haien webgunean izango dituzuela, grabatutako irudi, ikusgarri batzuk ero, estropada ostean, urrengo egunean eta ikusalizateko, txanda bakoitzeko kamera bat, jartzen dugun hauetako bat, zuzenean ez, baina grabatuta bai, web orrialdean, K-Ligak beste pausu bat eman nahi duelako. Bueno, Ondarroak Donostiarari 5, Pedreña 7. Getaria, 2 segundora. Bai, hor dago kontua. Txanda honetako aurkari nagusia Ondarroak aurreko txandan duela. Hori da. Etxeko traineruak Getaria. Donostiarra 5 segundora, txanda, ongi bideratua darama. Horren Getariarekin. Eta esan behar nuen, Miguel, azkeneko temporaldiak azertuta, San Miguel ligan ez bezala, hemen ikeragarrizko emozioa izaten dela, azken zailkapenean, playoffetarako bigarren txartel hori eskuratzeko, iaz azken asteburuan erabakitzen dira azkeneko 2 urtetan. Hemen puntu oso erabakigarria daude jokoan. Garrantzitsuak. Ondarrutarrek bideratu dute leia, txandako nagusia dira, aurreko txandan, garaile izandako Getariari 2 segundu, hori ez da asko, eta barne lineatik seguru Larrinagak badakiela, Iriondok ere bai, eta hori kudeatu egin behar da orain. Eta bigarren estropa erdiak Getariak ere egin dute hemen Ondarrutarrak. Iaz, 6 aldiz izan ziren, bigarren KE bat liga honetan. Eta pasaden astean lortu zuten, KE liga sortu ezkeoztik, lehenbiziko bandera. Ze kapritxosoa den kirola. Bai, BTV. Iaz, demoraldia handia egin, eta banderarik ez ziren. 6 bigarren leku. Hemen, hasi eta lehenengo bian. Hori da. Eta 3. gorako, aukera garbia baita ere, ikusiko dugu. Sendotasun itxura ematen ari da. Lan erditan hemen dira, Ondarrutarrak aurretik. Hemen Getariak 10-0 bosteko markatu du.
Ondo kateatu da horrekalariak, Hor azpitik, 10-0-2. Ondarrutarrentzat. Donostiarrak ere. Donostiarra bigarren. Zionak. Pedreña. Eta orain, berdeak deustuarra. Donostiak 10-0-8 egin du. Pedreñak 10-10. Ekitxarrak aurrez egindakoa. Eta deustuk 10-13. Bigarren txandak Oriok egindakoa baino segundutxo bat bizkorrago. Eta maniobra ostean, Ondarroak 2 traineru Donostiarrari. Donostiarra 6-ra, Pedreña 8-ra. Ondo ari dira Ondarrutarrak, oso demoraldi hasiera ona. Eta hau ere ez da kasualitatea. Esan dezagun, Mutrikun, ekainaren lauean, laugarren izan zirela. Ekainaren 12an lekeition, Zumaia eta Portugalete, San Miguel Ligako ontziak, 3 segunduko tartea izan zen hor bakarrik, 3 segundu bakarrik. Beraz, kontuz. Honek esan nahi du, hemen lana dagoela eta ontzi hau serio ari dela. Eta, Mikel, lana bai eta momentuz, irutik, iruztopadetan, fideagarritasuna erakutsi ez, eta hori zaila izaten da, Hori izaten da merito. Hori egin gabe. Bueno, Donostiarrak serio baita ere, 5, 6, hor daude. Donostiarrek atzo ikeragarrizko estropada egin zuten batez ere, bigarren luzetik aurrera. 7. minutuan, bigarren txandan azkenak ziren, eta gero poparian, aitian etorri ziren Donostia. Ea ba, konparaketan, Ondarroak Getaria baino 3 segundu bizkorrago dator. Eta txanda honetako bigarrena Donostiarra 5-era. Hor kontua da, azkeneko 5 minutuan, hortxe doazela. Referentzia hori, Ondarroa eta Getariaren artekoa, berdina dela, 3 segunduan. Bai, eta Pedreña hurbildu da momentu batean, baina berriro hor da 7-8, Eta deustuk, atzo, bai, zelkapenean ere badabil, zelkapenean bigarrena da, Ondarroaren atzetik, baina gaur, lehen Mojas jaunak, ordezkariak esan da bezala, ez dute gaur asmatu. Orain, bakoitza patroi ikusi ditugu, bere kaleari eutxiz, eta orain. Luze aldian dira. Ea zer dioen Presmanes jaunak, aurrera, Xabir Andueza. Pedreñako ordezkaria, Calisto Presmanes. Bueno, estáis en la tercera posición de la tanda. Getaria con mejor tiempo, de momento, ¿cómo lo está? Bueno, más o menos bien. Lo que pasa es que, bueno, que hemos tenido ahí el primer largo, la baliza 4 ha agarreado bastante. Entonces, pues bueno, luego más o menos pues, tenemos una impugnación, aunque ya no hay nada que hacer, pero bueno, por lo menos estamos ahí luchando y manteniendo el tiempo. Estáis peleando con 8 segundos perdidos, de momento no hay nada perdido, quiero decir que no es mucho tiempo de cara a lo que queda. Bueno, sí, pero va a ser difícil recuperar porque date cuenta que están equipos que van delante de nosotros, que son equipos fuertes y hay un gran nivel, entonces es muy difícil ya recuperar esos segundos. A ver qué pasa de aquí al final, Calisto, gracias. Vale, gracias a vosotros. Calisto Presmanez, momentu txarretan ere hortxe. Ontzia, mantentzen da... Olatu gainean, Pedreña. Bai, baina ezin segundua jan, aurkariei. Besteak ere, horrelaxe joango dira eta... Ondarrutarrak ari dira, Ondarrutarrak ari dira. Konparaketan Getariari 4-5, Donostiarrak 6-ra. Ea ba, oazen Antiguako amara. ¡Equipo! ¡Un minuto! ¡Y estamos en Tirabola! ¡Va! ¡Disparo! ¡Moviu! ¡Va! ¡Ochasi! ¡Va! ¡Ochaiton! ¡Va! ¡Rambelu! ¡Va! Tankera hartu ere patroiak, minutua falta duela. ¡Sigue! Kronoa ere eramango du. Bai, jakina. Dena. Ondo ari dira, Segi aurreko hartzen dau! Ozale! Begira detalia, biankekoak nola bukatzen duten balada. Bukaera, Ondo. Buka. Segi! Ba! Ba! Eta Donostiarrak eusten erne. Orain Getaria eta Donostiarren arteko diferentzia zaintzen badugu begira pantailan goikaldean. Parean, parean biak. Orain, Ondarroak orain egin dio Getariari edo Getaria orain erodia besteekiko. Orain batu gainean, bira patroiak. Baina begira, orain bapatean Getaria eta Donostiarren artean 2 segundu Getariaren alde. Txanda ezberdinetan joatea da hori. Guari gara konparaketa tekniko bat egiten, baina zira elkarrekin aritu, aizen fala bat. Hori da, eta gainera, orain zikinunean edo, bueno, itxaso zabalean daude. Hemen seguru eta sendo Antiguako amauntzia da. 15 eta 30 zituen Getariak, 3. ziagogan. Bai jauna.
Hiri ondo zen azpitik, segi eginez. Laizta hasiko da, patroia oraintxe, begira. Bila ere inez. Bat. Orain bai balizak. Balizak ondo daude orain. Orain bai. Zorionez. 15 eta 19 ondarrutarrentzat. Getariak 15 eta 31 markatu du. Aukeran xabalantxean bezala, Donostiarra. Bigarren posturako buruka dugu, Ibon. Bai. Eta orain, kanpokalde hortan, Donostiarra eta Pedreña, Getaria baino bizkonago, ea ba orain. Ea ba. 10 segundora igo da, ondarrutarren errenta. Pedreña eta Donosti bigarren posturako leian horrezko txandan. Deustu urrutitxo. Bai, deustu kasiratik galdu baitu. Eta hor nonbait eusten ari da. Eta gaitzerri, lekitxarrari eta hori aurre hartzen badio. Orain deustu Getaria, 3 segundura, ziaboan. Donostiarra eta Pedreñaren artean burruka, horrezko txanda honetan. Aurretik ondarroa nagusi, oso serio. Martxa honetan, 3tik 3 eraman dezake, Bitraineru Getariari, konparaketan. Zegora berak, txanda konparatzen ditugunean, ariketa bat egiten dugu, eta zuei informaziorik onena emateko asmoarekin, baina oso ezberdina baita. Bai, hau itxasoa da, hemen medio itxasoa da, hemen haizeak korronteak olatuak, ez daude bi egun berdin, ez daude bi momentu berdin. Begira orain Pedreñak branka zartu di aurretik Donostiarrari, Torrekuari. Hori txarra Donostiarrentzat. 16 minutuan, 17 minutuan aurretik ibili eta orain nekeak, gehien ez dutzen duenean, eta babesa ere lentxeago hartuko du, orain, Borja Gomezen kuadrilak. Ea zer esaten digun Fermin Iraolak, Donostiarrako ordezkariak, kaixo, egunon. Egunon. Bueno, hortxe, bigarren postuan leian, badirudi orain Pedreña aurretik sartzen ari da, segundutxo bat. Bueno, horria, zagita berzite duen azkenen. Aurretik nabarmen, txanda honetan ondarrua eta Getariaren denbora kontutan hartzeko, Bai, bakigu, eta atzuk mutxarri zartu zuen, bai, bakigu eta ja horregon gala. Ez espero bezala, edo... Bueno, bai, oain bai, momentu honetan bai, espero dugu hori bitzea, hori 3, 4, 2 hori bitzea, espero dugu. Horretzko txanda mera, Donostiarra urte. Bai, uste batxez, abere gilean, uste batxez. Zer gertatzen den, eskerrik asko. Zuei, agur. Iraula jauna, itxaro pentsu. Bandera, ondarru aldera joango da, Ibon. Bai, 7 segundoko aldea du orain, Getariaren aurretik, Pedreñari 9, orain hemen, Pedreña eta Donostiarren arteko lehia hori. Orain Pedreñak beste segundo Pedreñaren alde. Begira, horrela esekusten dute, arraunlariek, atzeko treniruak. Hori ez dago patzerik, treniruak ikustea, arraunean da, bezaren brankaan ikustea. Handi duzu laurruti, Olako botikarik ez dago, eta olako aikerik ez dago. Hori esekusten da botila. Larrinagaren agindutara. Segi eta segi. Egi utxa esan du patroia. Orain kalearen baborraldetik bezala. Kaleari eutxiz, guztiak. Bandera ondarrutarrentzat. Izango da, jaun Andreo, galdaketa harrigarririk espada. 3tik 3. Hau da urtea, hastea hau. Bigarren posturako Pedreñak tartea sartu dio ja. Bai, eta eraiten zait. Donostiarra orain pixka bat bukaera hontan, agortutako indar guzti horiek behar bada falta, ez? Baina, oso estropada hona. Donostiarrak ere deustori Oso ondo zazpi. hasi dira eta zailkapenean gaur laugarren tokietan izango dira, seguruen. Donostiarrak asteburu oso ona egin du. Iaz, barkatu, pasaren astean defendatu zen erlojupeko, baina zitazio onak utziz bukatuko du asteburu. Ondarrutarre badakite, bandera, aikertena eta trapua ere, ia eskutan dituztela. Okerrik ez bada. Gozatzen ari dira. Getaria, Pedreñaren aurretik segundo bat. Segundutxo bat, bigarren posturako. Hori da. Eta ez da jakiten urtearen bukaeran, puntuan non egongo den. Badaezpadan. Ez da jakiten. Arrantzatzeko modua baldin baduzu gaur, Ez da gaur hartu jakiten. arraina, Ibon. Hori da.
Antiguako ama, oso sendo. Beira. Egurrean, emanean. Erremutan, bereiek dioten bezala. Pedreñaren bigarren erdia oso ona, oso ona, atzetik aurrera. Ondarrutarrak Getariak 20 eta 29, eta aixa hobetu dute hori. 20 eta 22 bandera Ondarrutarretza. Pedreña Donostiarra, eta atzetik Deustu. Oraintxe Bilbotarrak, bai! Estropada handia ikusi dugu. Bigarren mailako ligan, baina estropada handia begira Ondarrutarren posa. 3-2, Jaun Andreo. 15 ditu lehiaketa honek, 15 estropada, baina lehen 3-ak Ondarrutarrek irabazi dituzte. 20-22 gaur Ondarroak, Getaria azkenean bigarren 20 eta 29, Pedreñak 20 eta 30, Donostiarrak 20 eta 31. Beraz, lehenengo lauak, txanda ezberdinetan joan da Getaria, hala ere, 9 segundutan. 5. Deusto, 6. Lekitxarra, gero Orio 7. Santurtzi, Hondarribia, Zarautz, San Pedro eta Kastreña. Aurrera Xabier Ondarrutarrekin. Gorka Lordi hemen da, pozik, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, 3-3, zeinek esan behar zuen. Bai, jo, guk aurten pentsate genuen ondo ibiltzeko aukeri ukiko genela, baina ez genuen pentsaten hainbeste izango zanipe igual, ez? Bueno, benti, ez ia lortzen dan, baina, jo, benetan, posa ezin eutzitxe. Benetan, ISS urte gogorra izan zen, 6 bigarren je bigarren, da urten ostea, beste aldetik hasia danak lehen etxen. Alan dabe, seguru, bai atzo eta bai gaur diferentzia txikisak izan di, da seguru onjekan urrengo estroparetan gogorre gongorala eta gaur luzire onjekan. Hala ere, Gorka parekotasuna handia dagoela esaten ari dira, eta begira, gaur Getariare atzo 8. gaur bigarren, hor puntu aldaketa asko handia dago, zuentzako hori ere ona da, zuek bai, parekotasuna, baina aurretik. Momentuz, bai, lorturo parekotasunin apurtxo bat, pausotxo bat aurrera egoti, eta horrek oso bentajira emoten ligako zelkapenin, eta hori gutzako oso nara, baina geuk apurtxo bat bajako bagenuke, geure kontra juliken gauza bat izango litzake, así que, bueno, nekan gogorra izango ra. Xabier, 8 puntu bigarren ari zelkapen nagusian ona. Ari zain Mikel, 8 puntu une honetan bigarren zelkatuari. Pedreña eta Deustu daudela, bigarren postuan, eta 8 puntuko aldearekin lehenengo lider Ondarru. Jo, bai, benetan, koltsoi bikaina ez da, baina, bueno, 12 estropada faltari, 12 estropadatan puntu asko banatzen di, eta geuk esan dugu, bueno, atzo Getaxa 8. izan zen, guk egunen baten zazpiro 8. etxen baro, eta Getaxa lehen, edo bigarren danak lehen, gainin eukiko genukez, así que segin birre gogor biharrin. Iaz ere, goian ibizinaten ezin irabazi, aurtengo helburua, eta hau ikusita noski argia da, ez da, igotzea. Bueno, hori orain jekan apartera, bai. ISS Getaxak irabazioan gure ligi, antzeko mailan hasi zen, lehenengo estropadak irabazten, eta emote danak errez erunbi banela, eta gerokune gube hortxe burruken egon ginen, Sumaxa oso ondo ibili izan, hainbat bandera irabazi ban, da gero behatu, azkainin playoffetan Sumaxa altza zen, ez da? Zeke hori ondekan aparteran gauza da. Uda luzea da. Zorionak Ondarrutarrei, Gorka. Eskerrik asko. Zorionak bai, Ondarrutarrei, Iriondo prestatzaileari, mutil guztiei, hor da zelkapen nagusia pantailan, 36 Ondarroak, Deustu eta Pedreña gero 28rekin, eta horretzen da esala, Mikel. Ez duten ez, bai, baina hemen Pedreña izango litzateke bigarren, Deustu 3. Baina, bueno, hori ez da ezer. Eta gero, saltxa handia dago. Keragarria. Bigarren postutik 6. gora, 4 puntu besterik ez. Gero, 7. Orio, Hondarribia jarraian. Baten du, bigarren posturako lehia hori oso zabala dagoela orain. Hori, horra alternantzia handiak ikusiko ditugu, eta kakoetako bat izan daiteke honako hau. Egun txarra tokatzen denean edo egun txarra dagoenean eustea eta ez erortzea atzo Getaria bezala 8. gora, gaur Lekitxarra 6. gora. Egun horiek nik uste asko zigortu eta asko penalizatuko dute. Ondarrutarrak, hori posa, begira aurrera dezagun, K-ligako hurrengo estropada, abuztuko lehenengo asteburuan Euskal Telebistak Ondarrutik eskainiko dizuela, hain zuzen ere, eta ea zer dioten orain Getariarrek aurrera Olano jaunarekin Xabirandu ezan. Lehen hitz egin dugu Jose Antonio Olaronekin, txanda irabazita, demora ona eginda, gero itxaron egin behartzen, itxaron duzute, eta Ondarrua bakarrik aurretik, bigarren
Bai, oso gustora, hori zen gure helburua gaur, hor goian egotia, atzo indako utzune hori pixka zuzentzeko ideakin. Eta egia esan da, oso gustora. Bigarren indeu, ikusi da maila izugarria daola, talde batetik beste oso tarte txikila daola, eta hanka sartzea oso erreza dela. Gu atzo hanka sartu gendun, eta egun baten hanka sartzen baldin mazu batzea zu. Eta gaur egia esan, kiston amorro egin jauden, da iruztetat mutilak kiston deskantzu hartuko zuela, sobretodo, hemendik astea igarotzeko bentsat. Puntu galera handia izan zen duten atzo, 8. postu horrekin, hori ordaindu egiten da, hemen galerarik izan duena Ondarrua da, izan ez duena Ondarrua da, 3-3. Bai, gu azkeneko bi ligak irabazten ditugunean, gure sekretu hori izan da, beti, puntuk ez galtzia. Eta gure helburua aurten hori izan, baina, gauza bat da zutakasun helburua, eta gero benetan gertatzen dena, eta atzo gertatu zitzakun, hanka sartu gendula, eta, baina zuzendu deu, eta azkenean kirola da. Hemen espaldi errore txikilenare ordaindu iten da, eta ni usten dut gaur zuzendu deula, eta datorren hastien da horrengo gala egurra emateko gure tamainan. Eskerrik asko. Zuei. Pozik dira getariarrak gaurko lanarekin, eta alaiago ondarrutarrak oraindik. Pentsa. Antiguako amautziko gizonak badoa, Larrinaga patroia. Ikaragarria izan behar da mutila hobentzat, barne posa. Joan zen urtean banderak ezin irabazi bigarren, eta aurten 3-3 ibo. Hori da, eta aurretik, beste urteetan pentsa hemen, kae bat ligan, hortxe, bigarren eta lehenbiziko txandan, hortxe, ia arrastaka, eta hori, sufrimendu horiek guztiak, orain txari dira loratzen. Ze bandera gozea duten mutila hauek, nola antzematen den, Ibo? Bai, eta bandera gaztintzen, ez da inoiz aspertzen, Ura parretan dabiltza, eta, goraipatu beharko du, nola ez, Jon Irindoren lana. Iaz, bere lehenbiziko esperientzia entrenatzaile moduan, iaz hartu zuen, Ondarrutarren, aginte hau, eta begira, 2 urtetan, ez non jarri duen, non ari den jartzen, Arraunketa ere, bere eskola ikusten da, luze, pasaren astean aipatzen genuen, dagoeneko traineru guztiak landuta ikusten direla, landuta, hau ere bai, nabarmen, bere estiloarekin, eta goza dezatela bandera bat azintzeko, asko galdu behar dira eta. Halaxe da. Gora Raunak, bai! Zorionak Ondarroa! Begira, mutil gazteak, gustura. Oso estropada serio egin dute, estropada bikaina eta begira nolako saria. 3 estropadaren ostean, zelkapenean, bigarren doazenei, berdinduta dira eta Pedreña eta Deustu, 8 puntu. Bai, errenta ikaragarria da. Hori azteko da... Hankasartze handi bat egin dezakezu egun batean. Koltsoi, lastari handia, ikusten ari gara batez ere liga honetan, eta San Miguel ligan ere bai, erortzen dena askotan, hor 7-8 postura erortzen dela, eta alde horretatik, Ondarroak, bez hori, motxila betea du. Hori batetik eta bestetik, erakusten ari den fidagarritasuna. Hori ez da kasualitatea, eta hemendik aurrera, bandera nahi dituenak, Ondarroari irabazi beharko dio. Zalantzari gabe, estropada polita ikusi dugu, emakumeen mailan ere bai, orain nolabait agurrezan aurretik getariatik, hausnarketatxoaren garaian esan dezagun, ikusten dela, Ibaika, San Juan, hori ere badator, beti gora, eta Zumaia falta da, baina hor izango dugu gatza, eta hemen Ondarroa puntu bat gorago ikusten dugu, eta bigarren posturako hemen gero playoffean parte hartzeko asmoarekin ari direnentzat, lehia oso zorrotza izango dugu. Ikeragarria, hemen begira, Pedreña bigarren, 28 punturekin, Lekitxarra 6garren, 24 punturekin. Hor, 4 puntutan, 5 traineru daude. Hemen ikusi dugu, ze alternantzia dagoen, ze dantza dagoen, eta gero kontuan hartu behar dugu, kae bat ligan, estropa ere muak ere, ez direla San Miguel ligan bezain fidagarriak, horrela esan badaiteke, eta hemen gakoetako bat izango da, erregular, hori izaten da. Eta batez ere, egun txarra etortzen denean, horre utzi, horrez galtzea. Asko ez galdu. Hori da. Ederki, Xabi Andueza, emozioa bai, gaurko honetan klubetako ordezkarien artean, eta zuretzat ere, goiz atsegina izango zen gaurkoa, ez? Bai, oso gustora estropada honetan, aspaldiko parte, zuk esan bezala, ordezkarigin hitz egin dugu, eta zuk esan bezala, emakumetan emozioa izango dela argi dago, lehenengoa San Juanek irabazizun, gaur eta aurrekoare atzo ere Ibaikak,
eta beste ligan Ondarrua momentuz nagusi, saltza handia hortik aurrera, eta bestela oso gustora egon gara. Getari aldean, eguraldia ere portatu da, oso ondo zaindu gaituzte gainera, pintxo eta guzti jandugu, pentsa, ze ondo garen. Gu baino gehiago dira orduan. Iritsi zaigu zerbait, Mikel. Seguro, txakolinare probatuko zenuen, seguro nago. Bueno. Ederki mila esker Xavier, Ibon Gaztañazpe irifarre honekin joango gara, gu gehu orain, pintxo eta txakolin hartzera, ez da? Estropada polita gozatu dugu, hemen behin hona eta etorrita. festa ederra ikusi dugu hemen, eta datorren asteburuan berriro, San Miguel, Astilleron. Liga, Cantabrian, Astilleron, zer egintzuen Astillero Sevillan, ikaragarrizko estropada, zer gertatuko da hurrengo larun batean? Auskalo, Erne, estropada posterritan izango da, eta erlojupeko estropada, Ibon. Hori da, eta gaur sortzi, bihar amunean alegia, lehenbiziko poparetokia, zierbena, gura ere, eguraldia pixkat laguntzen badigu, ondo pasako dugu, ari begire ere. Oso ondo, eskerrik asko, lankide guztien izenean, ondo bukatu eguna, eta gora traineru estropada.